Egunon txirita zaleak, burutik edo buru gainean ibiltzen ote gara, hau da, herriko sartzean bide senailek adiazten dutena. Laborarien egon ezina adiazteko 2024ko urtarrilean lertu zen laborarien kolera. Frantzian eta Euskal Herrian hainbat mobilizazione izanik. Nekezarien kezkak, grinak eta esperantzak aipatuko ditugu txirita honetan. Sebastian egin huen. Zure txaltian gututze heben Larrañeko etxau haietan, Larrañe gainean. Hainbat herritan, bai Euskal Herrian, bai Frantzian, ikusi behitugu panoak herriko sartzetan, buruz behiti emanik adiazteko burutik edo buru gainean ibiltzen gerela. Horrela da, zien eta mundu ariso. Bai, egin bizitzen duen gaiza hoieki labontxaletik haldu geraiten buen gainen ibilten kiela amini bat. Eta mesio horren igainazteko dugu FNSA aldetik pentsatu mesio azkar bat zatekila pano hoien ungatzia. Eta maleuski kusien behatu ikimena eski entzunik. Eta hortako hor, raitu nire bezala, urtatxare juntan lehertu da, eta hor egiazki nahi izan dugu mobilizazioan azkar bat eta hasi eta hoi hatxarria da, ezpaki entzunik hatxarria da, eta hor egiazki aldi juntan determinazioa bat azkarra bada laboai mundutik eta hoi behar dugu kompreniazi estatiai. Baiona aldean, aturi gaineko zubian, A63 autopista blokeatu dizie, zer zenuten goguan, ordin? Egunko egunean, igaitenen gaizeki pak problematika horieki, ekologi beti presioane handiago, beti habogalte egiten deikie, eta hor egazki hor hoi heltukia memametetan nun harbeitaren aski. Hoi aski bada, eta hoi behar da ara zentzatu amini bat eta behargititzi amini bat behatu hoi eta laguntu besteran pentsatzen dut gaizki finituko den. Gaizki finitzen delaik, eman dezagun zori gaitzez, laborariek buruz beste egiten dutela, hau da, sobea aipatzen ez den gaiza bat, ezen gogor egi beita, prefosta, biziki pudikoa dug mundu zien mundia. Horien eraiten duzu bezala maleuski bi egunetaik laboai batek behan buia beste egiten, maleuski. Gogor da, mena egia da, nahi da eren badera problema bat hoi ez da txutik egoiten, eta hala da guk eraiten ni bezala guna egin duk errespetatuk izan, eta bizitu gue lanetik. Beste salarie bezala, egiten dien bezala, bizitu tranquille. On ne sait pas ce que ça va donner, on ne sait pas. Cette mobilisation, même celle-là, je ne sais pas quand elle va terminer, mais une fois qu'ici ça sera terminé, ça ne sera pas fini, il faudra continuer le combat. Dugun xantza, bortia kontre dugu. Kia zabaltzen delaik, bortila heltzen kia, eta hoi gue segidada, eta hoi behar dugu txeki, eta hoi zinez important da, eta guk beti hoi Larrañeko laboaiek, eta hoi atendez izatia deitzen da. Posibilitatea, guk beti bortia idugu pentsamenti beti bortian eta bizitzie bortian dugu, eta hoi zinez important da, eta hoi beti defenatuko, hoi gue borrokada hoi.
Egunon, Iban. Egunon, Lan, ez da? lan beti badazik egiteko kahalekin. Ba, segur bai. Iban, ikusi zaitugu zure lagunekin blokeoetan, Sebastianekin ere, aipatu ditugun mobilizazio guztiaietan, zuen demandez gain eta eskakizunez gain, zer izan da mobilizazione hori? Azkenian lagunen artean, zien arteko loturak indartzea, bada faktore humano bat, hor ere bai, elkarrekin zerbait partekatzea, kafetxo bat, hotz egiten duenean, hori guztia, ez da? Eta egia erran momentu hori, zinez, bazen zerbait espeziala. Zenta ikusten ginen laborari guztiak diten zila zubi gainat, izan zadin FDSOa edo GIAin kideak, banan bestiak ere, beste taldekoak ere, heldu ziren horrat, eta egian bazen elkartasun hori, bazen gehi hango bizten laik ere zer induten goetako, beti bazuten hitz polit bat, eskaintzen zuten zerbait, handere batek ginda goiz batez, onjo salda batekin gure ikustelat, eta bazen famili baten edo berriz elgar ikustea lehengo launak beti laborareak eta zu zertan zira eta espiritu biziki hona zen. Entzatzen izan goizeko zazpiontan izaitia zubi geinean, ordean hemen goizeko launtan egitzen nintzen. Lanen egiteko, joiteko, gio egoretan merriz heldu, gio atxean merriz itzulinoat, hola trukatzen ginen elgarrekin. Nik hemen behiesnia egiten dut, behiesnia hemen bazkatzen ditut principalki hartuekin eta belarrekin, hemen ina dena. Gio leheno jaortak inten nien, industrial handi batekin. Industrial horrek desidatu du, egun batez, pasatzea vegetaleat. Ordean, bere usinak, guai iten ditu jusak. Baina zer da jus horiek. Ogi edo jus d'avoan delako horiek. Arzen dute, erosten dute pudra, avoanetik xeatia. Pudra hori beste numaitik heldu da, espainiatik. Horren gainean ezartzen dute produkto somaitzo, gehi ura hartzen dute errekatik. Entzuten dutalaik telebistan, behar dela olako zerbait edan eta ez behikia edo esnetik egiten diren gauzak, erraiten banan zinez burian gainean kurritzen gira. Zenta hemen produktu lokal bat, zenta esnia usinan transformatzen zen, ekonomia bat bazen horren ingurutik, eta nik horiut zinez ezin konpreitia edo nekez konpreitzen dutan gauza. Adiskiriak berriz laganen gututz, beraz, oai batu nahi nukezu amini bat zien eskakizunak, eskaerak. Bazen ere errepide edo bide ez den esantzarena. Eguneko berrogeiaz merkeago beita ziendako delako estantza hori, ez da? Bai, hoi da. Nahi zian goatu hoi zazpi urtez santimez maitez eta urrentzien egiten zen lau edo 5.000 euro habokin pakatzeko. Etxalde txipi batentako deja batutu kargak, deja eran nudan bezala, kargako goiti juntia, eta hoi estadua gibeltu da problematika hortan. Beste arazo bat, beste problema bat, hau papereria, izan frantziakoa, izan Europakoa. Hortan ere, itotzen zirezte, ez da? Bai, itotzeki amini bat, Europa bai, Europa hani jaipatzen da, mena Europa untxal izateke
horrentako erreglak apurprez behar bali, hemen ikusten dut gaiza hanitxetan Frantziak erreglak beti gogorago, beti beno suiago nahi du beti Frantzegin eta hoi da komplikatu, zinez komplikatu eguetako. Paperak egaiten dugu denboa paketa hastian egun mapu egaiten dugu papekan eta hoi zinez important da behartia egin, zerren eta gibeleti batia kontrola gogorak eta sekulez batia papeak untxan ebe ahalda galtzen penaliteuk egiten eta horrentako guelana kabalez okupazia da, sohuetan lanin aitzia, papeak behartia egin bai, mena bon, ez da gue egiazko lana, zinez gogor eta gogoregi da guentak eta hortako galte egiten dugu simplifikazioa mini bat pape aldetik. Bada karneta ditzen da karne de levage, behor ardi bat, sekula ardi bat eibalin bada pikatzen dela, behartia oro markatu, behi bat eibalin bada, bekinea egiten bada, oro markatu, doza bat egiten duzulaik markatu, oro markatu, beti markatu. Presantzelaik kabale bat ez dela ikuntza, bontuz pentsamentien markatzia beti buian, odian, bienet animale hoi da importante, bai. Mena la boaien osagarria ezin ez importante. Iban, maiz laborariak kritikatuak dira entzuten da, naturarekiko, ingurumenarekiko, errespetu eza, baina zu sartu zira desmartxa batean, eta hau da, karbono beheko edo apaleko etxaldea duzu helburua. Zer da hori? Joanik behadakin ingurumena, gu girela lehen enpakteak, gu gira ingurumena ez dela ikuntza, gure kulturetan, gure behiekin txegiran ikusten dugu. Guk aniz gauza iten dugu ingurumena indako. Eta hori egia egan ez du konsumatorek, bezerorek ez dute mentoz hori ikusten. Sartu niz plano batetan, plan karbon delako hortan. Nun iten dugun nik diela 4 urte indut pundu bat, etxalde ikusiut zer enplatzen nien, zer ekartzen nien kanpotik, jateko eta hori, somat esne iten nien, somat behi banien, ordean ezagri dugu hori maian geinean, eta pajian ezagri ditugu objektif somaitzo, ene karbonoen behititzeko. Bada le protoxidazot. Le protoxidazot da piskat angre hori guzien enplatzea eta hori guziak. Zaitut plano batean, ekintza somaitzo, hori guzien gutio enplatzeko edo oikio enplatzeko. Eta horren esker, normalez, 5 urte bulian, baztertoko ditut kasik 700 tona karbono. Ene esniaikin, bazkatzen dut edo 1500 jende bizitzen aldira ene janaritik. Ene lanak, ene behiek, esker, bat dituztala belarra, bat dituztala oianak, bat dituztala esiak, hori guziak, egiten dute gauza positiboa karbono plano hortan. Eta ordean, ezartzen bali baituzu, enplatzen duzun karbonoa, eta gure lan esker stokatzen dugun karbonoa, hori iten da olokor bat, eta hori iten duzulaik gehi eta ken, 700 tona karbono normalez, atxikiko edo gutio baliatuko ditut ene esnean iteko. Eta ordean, ingurumenari behar dugu kasun eta normal den bezala egia da gure filieran, gure esne filieran, departamentu untan, anitzek hortan dira.
Hau da, Iban, prezeski egin zenuten GIA eta FDSako lagunekin, azken ikintza hori, Baiona Angeru aldean, horren salatzeko biziki gaitza behitat, zaila batzutan, jakitea zer kontsumitzen dugun. Atseman dugu, asurkia magasinean, nun hilazen eta kongelatia 2008an, Nouvelle-Zélandan herrian, eta zinez guk hori dugu erraiten, bezeroer eta joiten dielaik mozkinen txeka, kasuiteko, etiketen untxa lehitzeko, zenta joiten zielaik produktu baten erostelat, hortan duzu zinez akto principalena egiten erosten duzu, eta erosten duzulaik nahi dueran ados zila horrekin. Eta nor da ados Nouvelle-Zélandako gauza batekin dina eta hila diela nore bizpailu urte. Anta hemen, egia erran, hemen gira uste dut asuri mailan, badiela milaka asuri hemen, ordean domaia, zinez hori da domaia eta... Agriculture ces jours-ci qui nous promet des cultures qui ne respectent aucun standard, vraiment à être rempli et que là ça déborde de tous les côtés. Behar duzu jakin, laborari gazte bat instalatzen delaik, izan dadin hemen duzu nahitzen edo lajainen edo ustaritzen, ezartzen dela mailan gainean, 5 urtez, 200.000 euro. Bere etxaldean berriz ahamoldatzeko, bere etxaldean parte baten erosteko, eta 200.000 euro horiek noat joeten dira, ekonomi lokal batean, izan dadin argina, izan dadin teilatu baten kambiatzeko, mekanika baten erosteko, eta hori guziak sustengatzeko behar da, erosten duzulaik zerbait, soin nuntik dina den, zuzenkiten erosten balin bauzu, ono beiki, baina joeten zelaik supermerkatuat, soin nuntik joana den, soin nola ina den, eta ez bali madugu hori iten eta loa egarim horrek permitzen dien gauza, ez bali madugu lortzen hori, biharko laborariak dira, ahunt problemaekin izanen eta ez da gehiago laborariak izanen. Bihar zer ukanen dugu esnia sinatik dina, asuria Nouvelle-Zélandatik eta behikia Argentinatik. Behar dugu loa egarim hori plantan ezagri Frantzia mailean. Kabalek sahutzen dute mendia, bada beste modu bat, batzutan kritikatzen dena ere bai, eta hau da, sua ematen zaiolarik eta mendiari. Batzuek diote poluzionea badela, eta ziek duzie beharrezkoa dela, bestelan nula sahu. Bada presione bat sozietal eta environnemental, mena guk la moitxa kamian, lan zentugu hoikoro, kundiz hart zentugu, mena gaizaba bada, suhaka sekula galtzen bada, male uski arestoku galduko tia, eta bazter hoik sahuit ekitzeko gue kabalentako bai. Mena bazterrak sahuitielaik gue kabalek bai profitatzen die, mena beste jenteke bai ibiltzalek, jentek horrek bakantzat jiten tienaik hoi zinez importanda, sahutarzen hoi, eta hoi lantu behar dugu, eta ikia, mena komunikazionen egiten, esplikatzeko, suhaka hoi, important dela gue kabalek kenezen bortuhunak alhatzeko, mena batie beste bi funksione handiak, suhakantako, frantzese eranen dut komplikeska bitia, mena protection des biens et des populations, oai guneli bat eta mazterak zikitzen nahi baitia etxeta hartino, eta zinez arriska bada enzandi ukeiti, horien bien de
protection des biens et populations eta la prévention des risques avalanche eta incendie. Suiae, ordean, suihaka, hoi metrizatu da. Kadratu da, metrizatuik, ez da zer nahi egiten ahal, eta jenteek badaki nula behar den egin eta egiten dira, respetatzen dira, eta ez da debordamentu handik, behar da klar izan. Bat ditugu pratika hoik eta hoi beharti etxeki, paska zerbaitentako lehenekuek egiten zuten, eta hoi behar dugu segida etxeki eta eman gaztei aitzina etxek dezen hoi da giltza. Segida aipatu behituzu. Zuk aitamen segida hartu duzu, eta biseme tutzu, gaztiak dienak eta ordin badute denboa, bena ametsa zenuke eta emaziaekin segida arde zaten. Eta bai, hoi eginoztako guelana da gustan emaitia, ni seme bakotxa nintzen eta kaji bortxatu bezala nintzen nik ezpanin hartzen, ezpezen segidak hoi batutu bi seme nik eta nik gusta, haludan hor eginen dut gustan emaiteko, geho bek haiti eginen diez. Nik garen behar duzia hartu, gusta isatuko dut emaitia, jitentia, bata kabalekilak eda, bestia mekanikeki, bon. Mena, enemetxan lizateke batekara jardezen, bai, hoi da ene helbuia jaleiki, mena, hoi nik errespetatuko duk ben haitia heidi ikusiko oano gazteti eta gaizahan itxi gaiten ahale. Ezabait eta behar dugu etxeki, hoi beti positibizatia, hoi beti behar etxeki hoi. Ala izan bedi, beraz. Bai. Eskerrik anitz. Tebiretzaz. Adiskideak berriz ere basen Nafarroan gira, emeki bukatzea ardoa gure emankizuna. Orain, Iban, zurekin ikusi nahi nuke pixkat nola gertatu den. Zuek ere bai, Sebastianek bezala, aitamen segida hartu duzu, beraz, hemen. Bai, nik 2008an estelatzean eta aitan segida hartu du. Aitak bere aitain segida hartia zien, eta bere, ordean aitatxik bere aitan ere segida hartia zien. Eta egia erran, ukanitula ardiak, ukanitula behiak, baina nik tipitik hemen izanez, biziki maite ukanitu eta atxiak, eta behiak, eta ordean lotu niz hortan, eta segitzen dut hortan honore. Zuen mugimenduan, mementu batean, interpelatu duzie Frantzia. Frantzia nahi ote ditun, hire laborariak maite ote ditun, laborariak mugimendu horren ondoren, zerbait kanbiatu dela, sumatu duziela atxikimendu bat badela. Bai, biziki konten dira, biziki gauza guekin gira. Ikusi dugu COVID-ak garaian, aniz jende diten ziten heldu zisten etxaletat mozkinen erosteko eta ikusteko nola eginen, zenta jendek bazuten denbora, banan berriz COVID-a paseta, berriz joan dira beren mundurat eta indute. Ordean, plazer handi batekin iten dugu momentu hori, errezibitzen dugu momentu hori, banan baraki dugu bihar ere eta etzi ere, seorniz beharko dugula berriz horako gauzak egin, berriz kontaktuekan ezari, banan bada atxikitzen dira, piskat laborariek, konpreitzen dute, guai erreten duguna, bointzazie konfiantzia laborariek, eta sustut Frantziako laborariek, zenta zinez laborantza irankor bat iten dugu, holokorki, eta hori behar da sustengatu. Hala izan, bedi beraz, mil esker Iban, mil esker ere bai, gure emankizunean parte hartu duten guzieri, baita ere autopistetan, blokeoetan, aritu ziren lagunei. Horrela amaitzen da gaurko bederen gure emankizuna, baina laster bat eginen dugulakoan nago, anartean, ongi bizi, aio.